Carlos Lehena zubibideak bitan banatzen du Donostiako Amara auzoa. Orain diputazioak zubia bota arte itxaron gabe egungo errepidea berriztea proposatu du. Besteak beste, errepidea Aldapaka kalearen altuera berean jarri, Donostiatik irteteko errei bakarra ezarri, eta 3 pasabide egitea proposatu du, hiribideak banatzen dituen Amara auzoko bi zatiak elkartzeko. Autoen kopurua eta abiadura ere murriztuko lirateke. Gipuzkoako diputazioak dio bere proposamena berehala gauzatu daitekela. 900.000 euroko kostua du, eta prest daude diru kopuru hori datorren urteko aurrekontuetan sartzeko. Lanak berehala hasi eta datorren udarako amaituta lirateke. Hau oso egingarria dela epe labur batean, eta gainera hau egiteak ez du hipotekatzen etorkizunean biaduktoa, bidezubia, eraistea momenturen batean. Bizilagunek ontzat eman dituzte egingo diren hobekuntzak, baina ez diote uko egiten zubibidea botatzeko eskaerari. Ondo iruditzen zaigu, baina horrek ez du esan nahi gue intentzio idanik. Gue intentzio da azken baten da, hoi hasteko ondo daola, baina lehen bailen kentzeko dena. Donostiako udalak ere ingurunearen kalitatea hobetuko dela dio.